Adinaren endekapen makularrari buruz hitz egingo dugu. Izenak adierazten duen bezala, endekapenezko gaixotasuna da, eta batez ere adin aurreratuagoetan agertuko da. Zer gertatzen zaigu? Jendea gero eta gehiago bizi denez, gure kontsultetan maizago aurkituko dugu patologia hau. Zer jakin behar dugu adinari lotutako makula endekapenari buruz? Gaixotasun honek gure pazienteen ikusmen zentralenari eragingo dio, pixkanaka eta beraz horrek bizikalitatea galtzea ekarriko du. Zer egin behar da? Lehenbailen identifikatzen saiatu. Gure egitekoa detektatzen saiatzea da, edo zuei antzemateko modua erraztea zain egoteko. Endekapenak bi forma dauzka, forma lehorra eta forma hezea. Forma lehorra endekapenezko forma hutsa da, eta pixkanaka ikusmena galtzen dijoa, eta kontsultetan jarraitu behar ditugun hainbat zeinu agertuko dira. Ez dugu forma honetarako tratamendurik, baina badaude tresnak, aldaketa garrantzitsuak dauden edo ez ikusteko. Amslerren sareta da horietako bat. Lerro batzuk dituen sarea bat da eta lerroiek okertuta ikusten baditugu edo orban bat ikusten badugu, horrek adieraziko digu aldaketaren bat dagoela. Bestalde forma hezea dugu. Forma heze hodi berri batzuen agerpena baino ez da, likidoa sortuko dutenak edo erretinan odola botako dutenak. Eta hauetarako badugu tratamendua. Horregatik oso garrantzitsua da detektatzea. Tratamendua lehenbailen jartzen badugu, emaitza hobeagoa izango ditugu. Zer tratamendu dugu gaur egun? Injekzioak. Injekzio horiek ez dira hain gustuko hitzaren beraren aldetik, baina injekzio horien ondorioz likidoa edo odola desagertu egingo da eta beraz ikusmena ahalik eta egonkorrenak izaten edo hobetzen saiatuko dira. Noiz pentsa dezakegu makula endekapena daukagula? Batez ere familia aurrerakariak baldin badaukagu, garrantzitsua da gure familian pertsonaren bat gaixotasuna badauka, 55 urtetik aurrera begiaren ondoa ikustea gomendatuko dizugu. Gainera, esan dizuedan sintomak baldin baditugu, hau da, lerroak okertzen bazaizkigu edo ikusmen batean galtzen baldin badugu, sintoma horiek kezka eragin behar digute. Eta premiaz joan behar dugu espezialista bat ikusgaitzan, tratamendua ezartzeko. Gure aldetik zer egin dezakegu? Batez ere, saihestu egin behar dira oksidazio handiagoak ekarriko dituzten faktoreak. Adibidez, eguzkitik babestu behar dugu eta erretxeari utzi egin behar dugu. Erretxea oso faktore garrantzitsua baita. Gero, dieta. Dieta osasungarria. Zenbat eta arrain eta fruta gehiago jan, orduan eta antioxidatzaile gehiago izango ditugu eta hobeto egongo da gure begietako osasuna. Eta bestalde, batzuetan laguntza txikiak behar izaten ditugu. Eta hemen daude gehigarrien pilulak. Non ez dauden ebidentzia zientifiko handirik horri buruz, baina lagundu egin dezakete. Guzti honekin, laburbilduz, zer egin behar dugu argi? 55 urtetik aurrera ikusmen batean galtzen badugu, edo okertuta ikusten hasten baldin badugu, edo begimailan batean sintoma motaren bat badugu, horrek pentsarazi behar digu, batez ere familia aurrerakari positibo egin baditugu, atzean adinari lotutako makula endekapena egon daitekela. Beraz, ahalik eta azkarren joan behar dugu espezialista batengana. Niri mezu honekin balio dit. Hori da azaldu nahi nizuen guztia. Espero dut baliagarria izatea zuentzat.